Baneukanik helburu... Bai? Bai, on bat gaurko. Helburu garbi bat? Bai, helburu handi bat, esango nuke. Txiste batekin jaztie. Txiste batekin hasi nahi zuen? Bai, zuri tikitaka apur bat emoteko. Tikitaka? Bai. Nik tiki egin dut, aurrekoan, zuk taka egin nahi zuen. Bai, geratzen nabilelako batzien. Eta? Bueno, hemen ez dago inor aurrerago edo, bagoitza. Geratzen nabil, hasierako txistietan atzien. Vale. Onartzen dut atzien geratzen nabilela. Ez dut ezer. No. Ez dut ezer. Edo modaz kanpo dauz ja. Txisteak? Bai, edo neureummetakuek eta ja, 2008an ez. Alegia, bururatzen zizunak, ezin dira kontatu? Jarrai, ezin dira kontatu. Nire ginekologoarena ezin da kontatu. Bide batez ikusten egongo da igual, museo handi bat berari. Hori txiste bat da. Bale, datozela gure nahiakin. Bale, hori txiste horrenguen. Ez geneukan sarrerarik eta bukatu dugu ginekologari bezarka da bidali. Nire ginekologu ezauz miluze ikusten daula. Ze ondo. Bale. Ze momentutan esan ditu? Da gero txistia zer gaiz hau naiz ikusi, ba listo. Garazi libre. Zemaduz gabon. Hola nazita. Bai. Eta veteranoen leku hartuta. Ya está. Bueno, neskak, bestak beste, 5. saioa zuentzat, 1.375 euro, eta batez de libe, egunetik egunera erakusten ari zareten flow hori. Flowa edo. Bai. Esan beharko. Erantzunetan oso ondo, leku hartuta, jolaserako prest, timintzioko eta bar, gorbe bai, intentzio horrekin? Berdinakin, bai. Haupa neskak, ongi etorri. Eskerrik asko. Enaitz eta Ibon, igantzi lesaka, ondo bikote? Ni, gustora. Bigarrenez gurean, sokatiran kale egin da. Nork esango zigun ba, Motel Alako bi morrosko, bueno, kontua da hemen buruari eragin bertzaiola, indartxu, gaurkorako, helburua, horra aurrera egitea izango da noski. Bai, horretarako Enaitz, prestaketa berezirik edo egin dugu. Joan gara sokatira entrenatzera. Bai, baina eskuz eta indarrez egiten den hori, ez da? Elizanantza bat, Ibon, kooperatiba batean aritzen zarata. Bai. Zakua irabaziko bazenu, zurea da hori, kooperatibaren da. Dena neria. Bai. Horrez dago kooperatibismo, ez da? Erdia neria. Enaitz egipuzkoa. Bion arteko kooperatiba litzateke. Eta diru horrekin Enaitz pentsatu dugu, zer egin nahi dugun? Ez da, nik ez duen. Gastatu seguro eta... Ze behar daukazu orain, Enaitz? Diruak azelezaken ze behar daukazu? Beharrik bakarrik ere. Oso ondo. Holko beharrik. Koltxoi beharrik ez. Baina Ibon, zuk? Ni koltxoi azpiran. Bai, bankuekin ez gara fido, koltxoi azpian hobeto. Bueno, edo diru gainean egin daiteke lo, ze asko dago, Baitara. Animo bikote, sorte hon! Ongi etorri, eta kepa zelan zauzie? Bueno. Ondo, hasi hori beti, kepa izaten dago. Bueno, apal, ondo sartu gara. Hane, nondi zatoz? Arrasatetik. Kepa zu nondik? Ni oinatik. Eta lagunek, beti danik edo noiztik edo zer? Oindala urte batzutatik, baina oso gutxi. Asko ere zituzu eta, emezortzi. Nahiko batzuk badia. Nork ekarri du nor, miluzera? Juergak ekarri duzku. Juergan gozela. Topaguna juergar duen. Arrandazaliek bat eta bestie. Alere, taberna baten zabiltzan, lanian? Arrasaten? Bai. Propaganda pur bat, egingu? Irati topalekua. Oso ondo? Sasietan okin bitauta eta etorri gure Hor batez ere izaten da goizetan kafesneak eta gozariak eta, ez? Bai, eta pintxo honak, afari honak, baskari honak. Gauean itxita. Bueno, batzutan ez, batzutan... Parrandare badago. Batzutan parranda ona. Ikasten zabiltzane? Bai, Donostin hemen. Ze ikasten zabiltz? Gizarte hezkuntza lehenengo urtia. Kepazu, ze ikasten? Ni magisteritza, eskoitzan. Eta eskalada irakasle izara? Bai. Guau! Ikasketa bukatu gabe, ja. Hasi gara. Lan gixo mutea umiek bontila, baina, bueno. Bueno, ondo. Bueno, jo nesete irakasle bat beharko nuke neupe eskalatzeko, bai, jazta. Bai, esan da daudana. Hane, kepa, ongi etorri sorte hon, hau bazuek. Esan dakoa, hau guztia pilan jarrita, gainean lo egiteko moduan, Gaur, zakuan, jokoan ditugu, 69.000 eta 6 euro. Oso ondo, Oso ondo, baita Zunzunegi institutuko gure lagunak ere. Portugalete, hau bazuek! Hau bazuek! Zerrik asko bertzagatik! Hau ekipo! Zakua esan eta abdominalak orduen agertzea askuz guri. 69.000 dago hor nonbait. Bai, eskalada itxik ez da izango. Gara zeilibe, eta zakura iristeko ondo dakizu joan moduen pausuz pausu hasi behar dugu. Eta puntuak pilatzeko leheneko proba, arrasto zarrasto. Leheneko taula, leheneko arrasto ba. Zenbakiekin egiten da batzuetan. Jolastu.
Batu. Errezeta. Lasterketetara ere joaten da. Markagailua. Sailkapena. Konometrua. Hotz. Parte hartzaile gabe ezin da egin. Eta zenbaki egin egiten da batzuetan. Bai? Emaitza. Zozketa. Oso Oso ondo! ondo! Labo, ikuntu! Enaitzion! Ondo! Enaitzion, badaukazu arrastuetan olako Bai. usaimen berezi bat, Bai? Ez da inondik helduen, jo. Ondo, ba, heldu da. Ia bigarrenean. Aprobetxatu. Zer gertatzen da, bigarren taula lehenengo arrastoa? Baten bat ukitu duzu ziur. Artelana. Ui, Ez da ukitu behar, Zakua. Grazilibe, Bizkarra. Ondo? zuk asko. Funtzio asko dauzka. Ordenagailua. Hanekepa, Masajista? Zuze, libe azerre. Grazilibe, Tableta. Bueno, salbatzaile papera gustatzen zaio. Venga, hona da hau. salbatzaile papera. Desa, desfibriladoria. Hanekepa, Superheroia? Eroia. bez? Gu ukitu gaitu zelen eta horrek. Flotagailua. Flotagailu. Ez. Egun oso modan dagoen jantzia da. Jantzia da, alegia. Kapa. Hanekepa, Neoprenua. oso modan dagoen egite. Bai. Txalekoa. Txalekoa, ondo. 70 puntu. Ederto. Garazi libe puntu salbatzailea, gauek ero. Hanekepa ia puntutxu batzuk lortza ditugun. 3. taulan lehenengo arrastoa. Zuk esan beharko didazu zurea zein den. Jantzia. Izena. Abizena. Guztiok dugu bat. Bortxe gabiltz? Adina. Urtebetetzea. Elbidea. Oso hurbil zabiltzi batzuk. Bai? Ezin dira bi izan aldi berean. Bat eta bakarra. Bo. Eh? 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 Ez da, Paso. Signo zodiakoa edo. Etxea. Ez badakizu begiratu nortasun agirian. Nazionalitatea. Ze jartzen du zure nortasun agirian. Postakodea. Hurbil. Herria. Jaioterria. Jaioterria. 70 puntu igantzi eta lesakara. Zuen jaioterrietara, alegia. Bueno, hasi gara. Garazi libe puntutxo batzu pilatu ditugu. Gehiago nahi. Bai. Mintzio egiteko prest? Bai. Hartu lekua, mesedez. Enaitz eta ibon bestaldean. Denbora. Bazen. Kotxe bat. Karua. Xerleku bat. Bai. Libe kokatu, non gaude? Bulegoko xerleku. Bulego bat. Begiratu ondo zer den, Bueno, Ah! Hori. Eskiatze. Bai. Telesilla. bai. Txoriba. Lauzia, Gaztia. oso ondo. Barizela. Aibite, bota? Barizela. Oiola Rua. Ez? Egaz. Mina. Pikotazoa. Bai, zerena. beste Bigarrena, bat. hirugarrena barkatu. Hiltzailea. Hiltzaia. Bale, Hiltzailea eta? Eta biktima. Poliziri, detektibi. Detektibea, ondo, bai. Lehenbizikoa? Hori. Telesilla. Oso ondo. Urrengoa? Bai, hori. Pikotazoa. Onda, hartu lekue. Telesilla demoraztean bosa nahi dute horrena. Hori ba. Hartu lekua, bai. Bale. Bueno, bi, Hasieran beste orduen. zerbait ulertu dugu, beste aulki mota bat edo. Teleaulka eta ni ordenagailua tele. Azitzara telelana egiten. Ja. Lizorra bidezkari iritsi, baina bi bai oso ondo berrogeina puntu. Ondo! Eraitzion!
Zuek orain isil, bueno, lehen ere ez duzu asko hitz egin, hartu lekua, mesedez. Imintzio kazuek, anetak epa bestaldean. Bikote, lehen Puntutxo puntu batzuk, A ver. Venga, demora. Bazen. Bale, zer da hori? Eskaloia, Ba, non Zila dago? bat. zeia, alkixa, Ez, ez, zulua, Ez. pausua, Bainora, non dago? mendian, Ez. zabelean, uretan, Zulo bat, putzua. Ez. Bigarrena. Bigarna. lo, Lo. lokuluska, Apa naitz. bai, Pertsonia. Ez da pertsonia. ametza, Ez. Muñekua. Non egoten da, panpina, enaitz? Oian. Non Eta egoten nola da? egoten da? Nola egoten da? Etzanda. Bai, baina nola gehiago, hor. ai, bezarka da, Baina zer da? Zer da? Besarkatuta. Panpina besarkatuta. Hirugarrena. Beste bat. Pelota. eskupilota Bai, laria pelotan zer? eta eskupilota jolasten. Kontuz, Zer begiratu. egiten dau? Sakea zesta ateratzen punta, eta zesta errestua. ateratzen. Eta? Errestua. Eta arrestoa, ondo. Venga, Lehenbizikoa, berriz. denokue? Zer da hori? Zer da? Putzu bat. Tresna bat. Prendat, frakak, gona, Baskula bat? Baskula bat? Ah, baskula. Ondo egin du, sabelalde aurrituta, Bai, vale, izue, bai, sartu ondo Eta urten. besarkatuta koalatxo bat. Karo, panpina enaitz, hain gozo ikusi zaitzu panpina, claro. Karo, muñeko txube gure enaitz. Bueno bat, hogeina, hau pazuek. Harek epa, zerbitzari irakasle aktore lanetan. Bueno, ondo. ibili ginen, bai. Bai, Ondo. Ikustagun ba, hartu lekua mesez, garazita libe bestaldean. Iruko bat behar genuke, Bai, biharra bai. Bai. Guazen ba, demora. Ikusi, talanak banatu. ai, Kontuz, Bestaldien, itxu. bestaldien. Eta hasi orain bai. Erlojua, lorea, Bai, Bai, pitxilorea, bai. oso ondo, Olibe. Billar. arpoia, hil, Lantza. itsasontzia, Lehen gizakiak. Leku bat da, kobazuloa, Ez. itsasoa, Azteko zer da hori? marineloa, Ez da marinel bat, ez. hiltzailea, Gerlari bat. Gerlari... Koliseoa. Ai, oso ondo. Bien artean hau, Zer da? Txakurra. Bale? txakur bat, Zer egiten? Zaunki egiten. Nori? Jabeari. jabeari, Ume zaunkaria, bat. ane, zertzara zuane. Adierazi hori, mesedez. olentzero, Ez, Lapurra. Lapurra? Txakurrak lapurrari zaunkaka, kauska zaunka. Zer egiten, egin du, lapurra? defenditu. Usatu, Usatu. oso. Bale, hartu lekue. Ondo. Kepari esan nabaritu dela. Bai, ez da. Aktore zen hori, bai. Irudikatu dut txakur bat, lapurra usatzen baina izketan. Lapurra, etxera, lapur madarikatua. Ondo, kepa ikusi da Gladiator zinela, oso ondo ikusi da. Zalantzarik gabe. Erto, danak, 60 puntu. Gain. Hieroglifikoak! Orain baizego eukiok, programia hasi gara eta esan dut, hieroglifikoak egin Mesedez, ditut. iriz dadila une hau. Hieroglifiko batzuk, iritsi dira. Garazita libere desiatzen. Bai. Garazilibe, erogliorekin maite mindute zauzie? Bai. Bai, Post-it bat iritsi zaio bihotz batekin, ez dakigun horri izan dan. Zuzen zara. Libe? Ez izan. Libe zeu izan zara. Libe, esan, nahi batzu, Sobornak ez Bueno. ditu onartzen, Bueno. Badakit. Bueno, maite dugu. Hala ere, Garazilibe, lehenengo bat denpora. Monjeek erakutsi didate, bai, bale, Monastegia. monasterioa, bai, Mona Lisa, Lisarik ez, Mona, irakurtzen dugu Monas, misterioa, mikendita, sterioa, monasterioa, osando? Beko askatu gabe ere. Mona, argi dago. Ondo. Garazilibe, bigarrena denpora. Zulotik atera da, kilke, Bai. kilkerra. bale, Euskal Herriko bi idolo ditugu, eroglifiko baten sartuta. Kike banatuta ele bat dauka guardian, Kilke Ramon Monez, Ramon Agirre, Kilkerra. Osondo? Ez duela sobornorik onartzen baina. Bueno, Bitik bi, un puntu, bikote. Enaitzibon, zuek izan zarete postitarenak, Ni ez. erogliori bihotz bat jartzen,
Ez. Bale, jarraituko dugu ikertzen. Osan da? Ba, ordainetan hauek, orain. Lehenengo eroglifikoa denpora. Non bizi da zure izeba? Beobin. Ez. Bilaman, ja, Maiabian. Bikain. Bikain! Llama. Alderantzez ikusten dugu silabaka. Maila eta bian dauz. Maila bian. Osondo? Bale. Eta soborno hori gabe, Ondo. Bigarren eroglifikoa. Hau pastuek, denpora. Amonak ematen zizkidan. 1 peseta. Bale! Joder. Un peseta, osondo? Kontua da, eroglifikoa asmatu dugu edo hala izaten zen, Ibon? Ni peseta eta zenai sobera oroitzen. Ez, eurotan ja zuzenean. Un peseta asko zan, Bai. Bai. Zenbat ematen zizun? Bideiko. Eurotan bat, bi, Ba, pare. hogei. Para el 1 puntu zuentzat ordainetan. Ondo. Paga, hartu. Karo! Un peseta euro bat baino gitxi hau. Hori ba, Eta aldaketa un egin da. peseta zan, Segurakoa. bueno, txampon dorau zoragarri Hauek bat. ez dute pesetarik ere. Ez du ikusten. Eta Entzun. etxeko kajoin baten, igual... Egongo da baten bat, ez? Entzuen neurelako moduko atxueri, ez da? Aneketa. Zetor zarie, zuek izan zarie postita dunek? Gu ez. Gu ez. Han ezabitzen dakigu zara. zein jen, bez? Osea, Ja, gaur iritsita. Han ezabitzen zara, seguru Nik gainera. izatela ez. Ja. Vale. Ba, eroglifikoak sorte hon, bota aukerak. Bai. Denpora. Bota bikoz. Zoan ikusi dut. Zebra. Ez. La... Ez da la. Hostia, fa... Bale, eta ze letra? Fate. Zer dago? Ze letra? Fa. Bale, ze letra? Faltoia. Guat. Falta. Esan? Ez da git. Zoan, ele bat, elefan. Oh! Para iritsi gara lako. Elefan eta tea. Faltoia izan da, kepa hostia esan duenean, baina, bueno. Lasai. Lehenbiziko saioa da, eta... Hanekepa, bigarrena denpara. Bota entxaladari. Vinagria. Ez. Ospina. Ez. Olixua. Behien zer dau. Atia. Atia. Gatza. Nor da? Oizen? Uixu, guau. Atea baderantzunen Bulego. zati. Bulego. Bulegoko nor. Abeslaria, Bulego. izena. Ez. Atea, bota entxaladari. Letxugea. Letxugea. Eta bestie... Tomatea. Bai, joder! Bai! Joder! Atea erantzunaren zati da letxugea. Ba. Atea, tom. Abeslaria bulegokue tomatea, osondo. Ordu txikitareko julen gogoan, Claro, ez zenuten besterik ikusten zuek. Atea, letxugea! Oso ona, Besarka bat juleni ere, ordu txikitan. 50 puntu zuentzat. Ona. Gazteizen topatutako zazpiki bat jarraian, Garoak eta Magic bidali digute, txakurrei bideratutako, edo txakur jabei bideratutako kartel batean, honakoa irakur daiteke. Eskerrik asko zure animaliaren pizza eta kaka garbitzeagatik. Gasteizko txakurrek ez dute txixa egiten, pizza egiten dute, pizka pijoa dira. Nik pizza egin dut. Eta jarraian, beste ohartxo bat, zu, ni eta besteek ez urratzen lagundu zuen. Guai. Hau uste du dagoela txakurren hizkuntzan idatzita. Guai. Bere gulertzeko Guau, moduan. hau bai. Guau. Zalantzarik gabe, guau. Hau Eskerrik bai. asko bihatzagatik, bikote. Bai. Pizza. Nire lagun batek, padrilla batek esan dut, nahi zu pizza. Dani, ze pizza? Pizzari Bai, pizza. bai. Edo pizza. Jango pizza. Horrela horik ez. Horrela horik ez. Ez. Erne, Portugaleten indartxu bat ozeta. Bai. Esan didatelen saio hasi horretik, Antxon, gaur abestu baino, nahi dugu, performance bat egin nahi dugu. Presta bete? Bai? Bat, bi, eta hiru. Aupa! Sekundo performance! Top publikoan, ja, sartuko zari, Performancearen izena da, arritmia. Oso, txalo gero batu egin, bezala. Apa! Oso ondo, Halako sarrera bat izan da, Brazilibe. Gelditu beharko dugu hau, Honek merezeu danak asmatzi, Ozen ba. Zuen eskua. Palindromo bat. Asko izango dira gaur, Zein da Maria Sunlandaren liburu bat?
galtzerdi zikina, galtzerdi suizida, galtzerdi zulatua edo galtzerdi berria. Galtzerdi suizida. Bai, Ondo. Batzuk hasteko? entzun hau. Bergo zikinek guretzako minek itzul daitezela. Cercano aiuto ma è così brutto trovarli la sera. Ze musikari dago? Aria taldearen atzean. Deñe García Bravo, alegia Sara Iriarte, Marina Landa edo Onintza Rojas. Deñe García Bravo. Hori da Deñe. Sara Iriarte. Onintza Rojas. Marina Landa da, ba? Etxatu duzue, Erre batzuk? Hirugarrena, zer kendu dugu Baionako argazkitik? Katedrala, farola, autobusa, ilargia. CDR. Buah. Iluna barrean, hor. Katedrala. Bai. Bidetik nuenien eta Biarritzera iristen hegazkinen, betietan nahi ikusten, Begira, da ezta? Baiona ikusten da katedrala errekie zubizek zoragarria da. Doktore. Bai. Katedrala bai, esaldia ikusten da, oraindik ez? Nola esaten diote odolbakoari, ermuan, babariontzia, niniontzia, aurrontzia edo nanariontzia? Nanariontzia. Oso ondo. Argazkikoa, alegia. Ez hori el gordo y el flaco. Odolbaku, Zargala bakarrik. Bai, ez da. Aurrera. Ze herrialdetan dago? Sandwich! Herria. Ingalaterran, Australian, Hegoafrikan, Alemanian. Ingalaterran. Oso ondo. Basta politxe, sandwich. Hori izan badan? Bai, bai. Dago beste bi herriren tartean. Askatu nahi duzu, garazi libe? Ez. Wow! Yes, sir! Zer eskutatu dugu, bakara talderen kantuan. Guli guli, boogie boogie, dubi dubi edo tumi tumi. Dubi, dubi. Dubi dubi? Bugi, bugi. Oski? Boogie, boogie. Wow. Bakaratarrak. Palindromo bat, alegia ezker eskuin, eskuin ezker, berdin irakurtzen den. Esaldi bat, arrasto ona hori. Enaitzek eta Ibonek askatzeko aukera daukate. Konzentratuta dauz. Askatu nahi duzu bikote? Ez. Ez, oso ondo. Nola du izena antzerki talde honek? Formol, Amairu, Barrexerka edo Kamikaz? Barre zerka. Noski, tartean gure Maialen. B. Palindromo bat, Marcos Jimeno handiak idatzitako askotariko bat. Bikote? Aurrera ba? Ze urtetan sortu zen Donostiako Orfeoia? 1857an, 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 edo 1907an? 1867an. Erregotea. 87an. Hori bai. Boga, boga, marinela. Nahiko ondo, egia esan. Enaitz Ibon? Ez. Bai. Eskuin, Bai, bai. Venga, Iban. Ez dago zer galtzeko? Bai? Esanik erruz egi bat, eta bi gezurrekin ase. Oso ona! Bikain! Erto! Balenego komodina eskuratuta, eta bigarren eskua bezeuentzat, beste palindromo bat. Marcos Jimenorena, hau ere? Ze garraio bidek du Ignacio Zuloaga margolariaren izena? Urpekari batek, hegazkin batek, tren batek, autobus batek? Urpekari. Ze fantasia, Bai. Bikote? Autobus bat. Ez da autobusa, Tren bat. ez da trena? Te. Entzun hau! Goratzen
ritmikoak direla eta mesedez, begirazio. Nola du izena zara Zurtzak argitaratu berri duen kantuak, hiri ilunak, argiak eta hiriak, hiri ilunen umeak, umeak argi ilunetan. Hiri ilunen umeak. Oso ondo. Zein urtetan aurkeztu zen lehen boligrafoaren prototipoa? 1910, 1920, 1940, 1940. Ze asmakizun ona. 1910. Ez da mar. 1931. Oso ondo. Askatzeko aukera, bai, goiztxu. Ez. Ondionez. Entzun? Mikel Laboren kanturen hasiera izan da. Bentara noa, Sorterriko koblak, negu hurbilak, haize egoa. Negu hurbilak. Oso ondo. Nau izutzen negu hurbila. Oso ondo. Ze ona besti hau. Baita palindromoa ere, oso ona. Hau ere bai, ze ondo sartuten duen. Dotore. Oso gorde izan zen momentun bai orain be. Zeman neurtzen du, San Ferminetako zuziriak, 20 zentimetro, 80 zentimetro, 1,20 metro, 2,5 metro. Metro eta hogei. Txupinaz askotan izanak, Enaiz igon? Ez, Iruñan ez. No, ze esan dut, barkatu. B. Bat hogei zeukin gara, zure lobiak? Izango du. Bat hogei? Bai. Txupinazun beste. Jarraitu aurrera? Bai. Ba beste galdera bat. Nola esaten dute irribarrea goizuetan? Irri murritxa, parra murritxa, barre murritxa, karkar murritxa. Parra murritxa. Oso ondo. Irri murritxa zeuek, ezta? Edo ez? Bai. Bai, baina ez aldira, N. Irri murritxa. Bi norabidetan berdin irakurtzen da. Bai edo ez? Beste bat? Ez dugu bainik. Zein da zumba dantzaren sorterria? Kolombia, Brasil, Mexiko, Dominikar Errepublika. Dominikar Errepublika. Ez da. Brasil. Ez da. Kolombia. Bai. Zu probatu nik? Dinot, dantza danak itxezuz Bai, noski, berdin. Dordun ningo zen Berezko duen. zumba. Garazili be? Neskak askatzeko aukera. Zaiatu? Bai. Venga. Nik eta bolastek ketxalo batekin. Pentsa zuzena zala, Palindromoa, ezkerretik eskuinera, eskuinetik ezkerrera, eta zentzua dauga. Bai, eta berdin irakurri beharko Hori ere, dut. bai. Venga, beste galdera bat. Gipuzkoako zerrirekin zenidetu da Nafarroa berako Urepele. Zumaia Zarautz Zumarraga zestoa. Zarautz. Zestoa. Osondo, aukera osona, anekepa askatzen Ke saiatzeko. bat, oso argigarria. Venga, ikusten da. Bai? Bai? Vale, nik eta Bogartek ke trago batekin. Bogart. Bogart, super Bogart. Humphrey Bogart! Oso ondo! Madina! Ondo! Hane, kepa! Ua. Eta inundik eta ben bez. Beste txalo bero, bezez! Txalo estrak, inspirazio hori, ondo! Ba, irugarren bat ere bat dugu zuentzat. Ba, venga, Palindromo bai. bat. Venga. Markosen omenez, guazen. Nola deitzen diete japoniarrek eurek egiten duten siesta modukoari? Onekai, inemuri, sumimasen, arimazuka. Barkatu, hau arrazista ote den. Bueno, Arimazuka. euskera irudiarrek, Danak. Onegai. Inemuri. D letra. I can tell si très autre chose. I
Orpa punto. Bai, neko country, bueno, Atlantiar kostaldekoa, zeritzen dugu dantza, bai. Nola du izena? Atlantiar kostaldeko 11 musikari biltzen dituen banda honek. Itxasontzi banda, Atlantikoko banda, Olatu banda, Tosta banda. Olatu banda. Ez... Atlantikoko banda. Tosta banda. Atlantikoan tostarik tosta, arraunean itxasuntzia, hizkuntza txikien petalo. Honekin ez zumba egin daiteke, eh? Launok. Bai, bai. Txirri. Nongoa da bandera hau? Ararekoa, Los Angelesekoa, Kigalikoa edo Phoenixekoa. Kepa, amore eman da. Zaiatu? Phoenix. Kigali. Emutiak? Los Angeles. Ondo. Oso ondo. L.A. R. Hane, kepa? Venga. Nola esaten dute medikua zuberoan? Auzapeza, bedezia, popertza edo zoteza. Auzapeza. Di, alkatea. Zoteza. Berezia. Oso ondo. Popertza guk esaten du, popertzakue. Abai? Popertzaku da hori. Eta esan nahi du? Esan biharra edo. Abai. Popertzaku da. Ja. Popertzaku da hori Ziltzen itxie. Ez, haulan handika ize edo. Handikeria. Bai. Zein ez da Niko Etxarten kantu bat? Skaiko sofan, tumatxa, gitan duk lekia edo bilintzi balantzan. Eskakos. Vale. Eskaiko sofan. Hori bada. Nikoren abesti bat. Eskaiko sofan itxatzita. Guau. Garazi libe? Bilintzi balantzan. Oso ondo. Simple egia, Nikorentzat. Palindromo askatzeko aukera orain. Garazi libe? Probatu nahi? Bai? Ez. Ez. Hane, kepa? Nork abesten du Julen Alonsoren Norbera garena kantuan? Noren ahotsa da hau alegia? Uxue Amonarrizena, Aitziber Errazkinena, Maria Redondorena edo Dana Herriañorena. Dana Herriaño. Dana Herriaño. Oso ondo. Ze ahotsa duena. Vale. Ezagutu zeien Natalia, claro, zuek gelan. Fan klubeko presidentea da. Dana eren fan klubekoa? Julenena. Ah, Julenena. dio. Bueno. Besarka da bat, Nataliaren partetik. Hane, kepa? Aurrera ingo dugu. Zein ez da Italiako pasta mota bat? Penne, farfalloni, vermeloni, rotelle. Fartalloni. Farfall. Rotele. Penne. Penne? Penne rigati, hori bai. Vermeloni, hori bermeokoa izango data. Ai. Pene zebrate zure. Bai, mesedez, Oso ondo ari gara basatzen, zuek ere bai? Nondu jatorria musika honen egilea den bandak, Euskal Herrian, Irlandan, Galizian, Katalunian? Irlanda. Galizia. Euskal Herria. Zarra bete, eh? Eta honekin? Bai. Nola dio esaldiak? Gara. Aizu, guri dodekaedro gordeak edo diru guzia. Ze mehatxua hori, eh? Ondo! Beste kolorin bat! Bueno, Marcos Jimeneren palindromoak bildu ditu Joseba Sarreon handiak, behitu liburuko sarreri egon nahilako argazkizeto baten. Holan azten da, leherrez irakurrar. Sekulakoa, Marcosen lana Mundiala da, bai. liburue, eta, bueno, Marcosen omenez. Markagailuak, 450 puntu, Portugalete Gasteizen. Igantzi lezaka, 520
Ondo alete oso ondo. Bai. Ondo zauzie? Bai, oso ondo. Ez dela esan, Eurek oso ondo, gure lehiakidek, azken probarekin beharko diote, talde bat agurtu aurretik. Zein da zuzena? Lehenengo rondan, alemaniarrak dira. Claudia Schiffer, Diane Kruger, Heidi Klum, Thomas Müller, Albert Einstein, Robert Oppenheimer, Tony Garn, Boris Becker, Edvard Munch, Michael Schumacher, Kimi Raikkonen. Albert Einstein. Ulm irian jaioa. Thomas Müller. Alemaniako futbolaria. Edward Munch. Edvard Munch. Norvegian jaio zen margolaria. Garrasia. Heidi Klum. Modelue, oso ondo. Diseinatzailea, Michael aktore. Schumacher. Pilotu ezaguna, alemaniarra. Garazilibe. Robert Oppenheimer. New Yorken jaio zen ba? Alemanian Oppenheim deituriko hiri bat bada, baina, bera, esan bezala. Enaiz eta Ibon. Bai, Schiffer. Bi komodin dituzue bai, erantzuna? Claudia Schiffer. Claudia Schiffer izango da. Modeloa. 70 jaioa. Planto egin, aurrera egin. Antzinera, bai. Segi ba. Això ez. Kruger. Diane Kruger. Algermizen herrian jaioa. Aktore ezaguna. Bi zuzen Komodina. Komodina. eta bi komodin. Bai. Bat ere beliko dugu. Tony Garn. Eta bertzi ere bai. Boris Becker, tenislaria, beste komodina. Bai. Tony Garn, oso ondo! Zora, harri! Komodinak horretarako baito, erabiltzeko? Zion horretarako izan daurreko landana, komodinekin eta ulosoko puntuak biltzeko. Bigarren erronda adidanok. Brasilen mugakide dira. Guyana, Chile, Argentina, Uruguay, Venezuela, Colombia, Bolivia, Paraguay, Costa Rica, Surinam, Ecuador. Bai? Colombia. Brasilen ekialdean. Anekepa. Argentina. Muga egiten dute zati txiki batean. Bolivia. No? Enaitzibon. Paraguay. Anekepa. Ecuador. Par mendebaldean dago bau, Hego Ameriketan. Ez da mugakidea. Uruguay. Hau bai, Brasilen hegoaldean. Venezuela. Iparraldean. Oso ondo. Garazita libe, ez daukazu osatzeko aukerarik? Momentuz? Erantzun zuzen bat. Surinam. Zuzena da, iparraldean dago hau ere. Guyana, Chile, Costa Rica, bakarra da zuzena. Enaitzibon. Guyana. Hau pasuek. Bai, eta tola guztia osatuta. Zema horretan markuntu gehiago. Anekepa, jolas egin komodin erabili ondo pasa. Hirugarren errondan, Australiako hiriak dira. Tama, Canberra, Sydney, Melbourne, Adelaide, Perth, Stoka, Brisbane, Byron Bay, Gold Coast. Sydney. Hiri handiena, jendetsuena. Canberra. Hiriburua. Melbourne. Hiriburu izana. Adelaide. Brisbane. Ondo? Enaitzion. Gold Coast. Queensland estatuan.
Bota komodina. Komodina hartuko. Bai, zituza. Komodina! Era olimpiako, ez? Byron Bay. Eukita kepa erabiltzeko, osan da. Ez zertako. Gara Zelibe zuzena geratzen da eta errematatzeko aukera. Perth. Perth. Osan da. Bai, puntu. Eta markagailu bat, Jolaster etorri garalako. 600 neskak, Garazik eta Libek, Enaizion 820, berreun, Ane eta Kepa. Ane, Kepa, lastima. Ja. Gaur iritsi da etxera joan behar. Bai, motza izan da. Bueno, baina posi joango da. Motza izan da, baina ona izan da, Kepa. Bai. Ona izan da, zei ribarre derrekarri ziren, lehenengo minututik. Oso gator, aurrerantzean gainera badaki guzuekin topo egite aldera, bueno, oinatira joateko aukera dukagu, Kepan ibiliko da, anerekin irati kafetegian. Bai. Goizetan kafea eta gauetan... Teknoa. Teknoa. Tekno bizkat. Apa, bikote, eskerrik asko! Iritsi berriei lanak ondo zail jarrita, gara Zelibe aurrera. Aurrera. Bai, ez da? Enaitzi bon. Ondo, Gaur egun ona, Bai. Bordoa bilduta, Bai. Izango da sokatiran aurrez egindako entrenamenduen emaitza edo... Hori guain guzko da. Guk abixatu dugu. Orain ikusiko da, bai. Bueno, sikiera puntu gehiago horrekin zuek, beraz, erantzuten lehenak Garazi eta Libe. Ia, zer datorren, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Eskandinaviako zein herrialdetakoa da sauna? Finlandia. Zuzen. Zein arte esparrutan erabiltzen da oto hitza? Bertsotan. Bertsolaritzan. 2000-tik gora, zenbat metrotako garaiera du hori mendiak? 2111. 2017, zein da Portugalgo hizkuntza nagusia? Portugesa. Zuzen. Zein aldetan jarriko dugu kamera plano zenital bat lortu nahi badugu? Parez pare. Goian, urrezko ezteiak ospatzeko zenbat denbora egon behar da ezkonduta? 50. 50 urtez. Nork zuzendu du Bizkar Soro filma? Paso. Josu Martinezek. Zein koloretakoak dira Australiako banderan agertzen diren izarrak? Txuriak. Zuzen. Urriko ze egun da adineko pertsonen nazioarteko eguna? 22. Urriaren 1. Nork lapurtzen zien aberatsei Sherwood inguruko basoetan gero pobrei emateko? Robin Hood. Zuzen. Nork idatzi du gaueko azken ekspresoa eleberria? Paso. Eneko Aizpuruak, nola idatziko zenuke 55 zenbaki erromatarrez? Paso. Isa LV, nor da Eusko Ikaskuntzako lehendakaria? Paso. Ana Urkiza, ze esan nahi du italieraz buona notek? Gabon. Gabon. Zein kirolekin lotzen da Iban Maio? Bizi txirrindularitza. Txirrindularitza. Zer da zuretzat zure anaiaren izebaren senarra? Zuro Osaba. Osaba. Zenbat aldiz errepika daiteke zenbaki bera sudoku bateko errenkadan? 0. 0. Kantaren arabera, norantz doa Peru krokodiloa? Aurrera. Aurrera. Nor da txirula magikoa operaren egilea? Paso. Mozart. Gaur asteazkena bada, ze egun izango da etzi? Hortzila. Bai. Nor zuzendu zuen Mikelen Heriotza filma? Paso. Imanol Uribek, zenbat da 450 gehi 103? 553. Zuzen. Zein urtetako Olinpiar Jokoetan irabazi zuen Urrea Maialen Txorrautek? 2012. 2016, zerk bere izen du alioli saltxa maionesatik? Baratxuria. Zuzen. Zein da Vietnamgo hiriburua? Paso. Hanoi, jarraitu atxotitza. Asko esan eta gutxi? Egin. Egin. Zein izan zen euskarazko lehen egunkariaren izena? Egunkaria. Eguna, zein da Kolonbiako hiriburua? Bogotá. Bogotá. Zer motatako jaialdia da batez ere EHZ? Musika. Musika. Zein da Zarauzko itsasoa? Kantauri. Kantauri itsasoa. Zein gerretako buruzagia izan zen Tomas Zumalagarregi? Karlistadak. Bai. Jarraitu abestia, Itziarren semea... Hori da mutila. Hori du mutila, bai. Zein kiroletan aritzen dira Iruñeko Helbetia Anaitasuna taldekoak? Futbolean. Eskubaloian, zein arte esparrutan aritzen da Aitor Arregi? Arionin, zinema. Iopa! Aitor Arregi Moriak gitarren taldeko kide. Ai, neskak. Hasi gara.
Arintzen eta harrapatu gaitu. Bueno, aspaldiko parte ez, Garasilibe, Deskantzo bat, ja. Ja, utziko diegu. Bai, Garasio bai, ondo, kiroltasunez, txil gelara joango gara. Ikusten, ia ze final egiten duten, mutilek, neskak plazer bat zuekin egotik gaur be. Hurrengor arte! Zion! Gaur bai, Bai. Ondo entrenatuta, sokatika estua ikusi dugu oso. Bai. Zea. Larri. Aurreko programatiko, egon die. Hori, tiraka banabaritu da, oso ondo. Indar pixka bat utzi dugu dena den. Espero. Irabazi bai, gero zakua eraman egin behar da. Eta sekurako pixua dauka, Badu. Erne, gaur jokoan, 69.600 euro. Wow! Pixu asko horrek. Bai. Eta gure publikoa, Portugaletetik! Ia aztu! Oso ondo, Zuna institutu da, barkatu, Txekuei deialdia, gurekin bat egiteko, gurekin borrokatzeko momentu iritsi da. Entzun, borrokapur bat egin dugu. Zema pizetezu? Egunaren arabera. Egunaren arabera, normalien. Ezin desan? 80 bat. 80? Bai, berriketa. 80, Eixiago ere, bai, igual, 80 igual. Pisu astuna izango zinateke. Mutilak zema pisu, zuek? Iruita mabosei. Pisu astunik ez? Bueno. Momentuz. Kategoria, alegia. Alturakin komatuta. Astun tarteka jartu da, pisu astuna, ez? Alegia, nirekin borrokan aritzeko kategoriarik ez dagoaz. Ez. Enaitz Ibon, boxeo lariekin egingo dugu. Jolas eta Adi. Munduko boxeo txapeldunak izan dira pisu astunetan. 81 kilotik gora gizonezkoen kategorian, denbora. Primo Carnera. Bai edo ez? Ez. Jimmy Jau. Muhammad Ali. Alfredo Evangelista. George Foreman. Max Baer. Jack Johnson. George Chuvalo. Larry Holmes. Jerry Quarry. Joe Frazier. Egiaztatu, egingo dugu 11koa jarri eta gero. Pisu astunetan. Munduko boxeo txapeldunak izan dira, 4 akats. Aldaketako ondo eginda, 2 akats. Egiaztatu eta... Ei! Sekurakoa! Naiz eta Ibon, pausutxu bat, Sakurako eman dugu, pausu, garrantzitsu bat. Urrezko galdera. 11 hauetako 2, Paulino Uzkudun errezildar boxeolariaren aurka borrokatu ziren denbora. Bota, famoso itako bat. Izen ezaguna. Tali ez bertzen bat. Llamo. Primo. 5 segundo, aukeratu bat. Ideik ez. Aixi bezala. Lehen ere. Enaitz eta Ibon, zer egin dugun? Munduko boxeo txapeldunak izan dira pisu astunetan. 11koa kokatu dugu, hasierako akatsak konpondu ditugu, eta guztiak asmatuta, 69.600
euro eskuratzeko bidean jarri gara. Urrezko galdera. Bi erantzun ditugu, bi erantzunak zuzenak izan beharko lirateke horretarako. Enaitz Ibon, Miluzeko historian sartzeko prest? Asmatuz gero, bai. Horretako urrezko galdera asmatu beharko genuke. Momentuz 500 euro zuentzat. Ez ditugu aldatuko 1000-gatik. Aldatuta, 19.600 izango liratekelako. Primo Carnera. Zuzena da? Bi aldiz lehiatu zen uzkudunekin, eta bietan garaitu egin zitzaion. Zer? Sobera suerte. Sobera suerte zaintzen. Bat biru, ameka, amabi, mairu garrena, ja. Bentik bi bakarriak ginen ditu ni balta. Ba, egizu egun lehiaketa batana. Be. Loteriatik izan dezake? Zorte handia orain arte edo? Joder. Koskor. Nire aldetik dena, bere aldetik ez da. Nire aldetik... Bilatzen dugun izenak Ameriketan borrokatu zuen uzkudunen aurka. Oso luzea izan zen borroka hori. Oso luzea izan da guretzat bai, 69.600 euro horiek pilatzea sakuan. Ia banatzen dugun? Pausu batera, Enaitz, Ibon. Ibon zer, dardarka edo zer? Ez dut espentzan dira. Zertor mutilek? Joe Fraizier, zuzena da? Max Baer, 20! Amarreko horretan! Enaitz Ibon, baina gertu izan gara, zortea lagun. Denetik behar da hemen, 500 euro zuena dira, Eutxe horri ditote! Nahikoa.